Egunon, eta ongi etorriak Udako Euskal Unibertsitatera. Guretzat poza handia da zuek hemen ikustea, eta badaki guztail parte hau komplikatu xamarra gertatu zegula guztioi, lan asko, etxeako lanak amaitu gabekaziko portara jun, baina portara junez, eta hemen ondik ere lanean eta delkarri ikasi nahian, eta hori guretzat posgarria da. Gaurko saioa, online testu inguruetako ikasbidea eta aribideak eta izango ditu izpide, eta hasiera emateko gurekin dakagu Kepa Sarasola, UEUko zuzendaria, eta berak egingo digu ongi etorria. Hori, ongi etorria Udako Euskal Unibertsitateko Udako ikastaroetara. Aurtengo edizioa da 50. Azkenean heldu da, urtarriletik gabiltza hori esaten, 50. Hemen dago. Edizio berezia da eta 21 jardunaldi antolatu ditugu. Jardunaldi horietan, askotan da sailetatik ze ideia, ze proposamen etorri diren, beste batzuk izan dira gure inguruko bidaideak, lankideak, beste erakunde batzuk bidaide ditugu gure ibilaldi luze horretan, 50 urteko ibilaldi horretan, haiekin egiten dugu. Hemen gaur dauzkagu beste unibertsitate batzuetako jendeak. Denon artean ari gara lantzen Euskara eta unibertsitatea biak batera aurrera egiteko. Orain dela 50 urte ematen zuen hori utopia zala, baina utopia hori martxan jarri dugu. Gaur egunean, unibertsitatean ikas daitezke pedagogia, arkitektura, ingeniaritza, gai guztiak, landu daitezke euskeraz graduak. Momentu honetan, ja 900 tesi defenditu dira euskeraz. Momentu honetan, Udako Euskal Unibertsitateak sortu ditu 500 liburu. Argi dago, frogatu dugula, unibertsitatea eta euskera bateragarria direla, posiblea dela. Baina, aurtengo edizio berezi honetan, jardunaldi guzti horiekin jarri nahi dugu geure burua etorkizunari begira. Hausnarketa egin, komunitatea landu, denon artean erronka berria jartzeko. Eta gaur hemen dauzkagun 2 jardunaldietan bereziki horretara gatoz. Hemengo alboko gelan daude ekonomistak, eta horiek landu nahi dute ia posiblea dan definitzea MBA bezalako gradu bat, master bat antolatzea UEUn Euskal Herrian unibertsitate guztien artean baietz. Utopia berriak, lorgarriak hori da lortu nahi duguna. Eta hemen, alboko gelan, pentsatu nahi dugu online graduak atera nahi ditugula. Nola, norekin, ze pauso, ze azpiegiturak landu behar dira, ze testu ingurua, hori da gure erronka. Eta hori da gure aurtengo 50. Udako ikastaroen testu ingurua. Horretan dago ikastaroa. Beraz, aurrera, Abel, komentatu gaia horkoa. Bai, Kepak aipatu duen moduan, hau da, 3. serie, webmintegi serie baten 3. saioa, eta behingoz lortu dugu webmintegia ez, eta aurrez aurre bildu alizatea ez, eta hori ere posgarria. Orain urte eta erdi, izan zen lehenbiziko webmintegia euskeraz online ikasketak emateko goi mailako prestakuntzaren alorrean ze aukera zeuen aztertzeko, eta bertan, Jon Altuna hon zan, Mondragonetik, Ehatzuko jenteare hon zan, eta landu zan ikuspuntu akademikoago batetik, edo ze aukera dagoen euskeraz online graduak emateko elkarlanaren bidetik. Iazko azaroan berriz bildu ginen online testu inguruak eta alderdi metodologikoari gehiago erreparatzeko, eta bertan izan genduen Albert, UOKeko irakaslea, izan genduen Amaia, izan genduen Javier Porcillo, en fin, Javier Hortxe dago, hainbat aditu, Euskal Herriko Unibertsitateetako hainbat aditu izan genituen,
metodologikoki online zelan egin daiteken ikasketa euskeraz eta planteatzeko. Eta oingo amaiera gisa 3. saioa daukagu, eta zentratu nahi izan dugu ikuspuntu teknologikoan, baina pedagogiatik ikusita, ez teknologiatik ikusita. Oda, pedagogoek ze presupuesto pedagogiko egite dituzten teknologiaren aurrean, ez? Eta teknologia, hezkuntza helburuen zerbitzuan egon ahal izateko ze planteamendu egin behar dugun, egin behar genuken, eta hortara gatoz gaur hona, denok gure hausnarketak eta gure zerak partekatzera. Horretarako, eta gu posi gaude, oso posi gaude, Albert Zangerak etorriko zela esan zigunean, eta de hecho etorri danean, eta hemen ikusi dugunean, ez? Albert guretzat, referentzia da, nik uste dut online kontuetan da bien edonork ezagutzen dula Albert, Kataluniako UOK-eko kidea da, Universidad Oberta de Cataluña, hezkuntzan katedratikoa, UNESCO katedralako zuzendaria, eta beste hainbat eta hainbat lanetan ibiltzen da beti ere, presupuesto pedagogikotik abiatzeko. Eta gaur berak egingo digu lehenengo saioa, lehenengo hitzaldi nagusia. Horren ostean, kafe hartuko dugu. Ze kafe hartzea beti da ideia ona. Hori klaro eki behar dugu. Eta bueltan, nik esalduko dut euren ikuspuntua alderdi teknologikoari begira, eta horren ostean egongo da maingurua, Juanek giratuko duena, eta Nagore, Javier eta Pablo egongo dira universitate diferentetatik. Eta beste barik, igual hasi ingo gara.